Hiru irudi aukeratu behar dituzue, interneten edo aldizkarietan edo beste lekuren batean, eta aldituzue lehioko kristalean nahi dituzuen marrazki zatiak kalkatu. Edo mugikorreko edo ordenagailuko edozein aplikazio erabili. Baina, sinplena izango litzake lehioan kalkatzea. Ondoren, irudi horiek egingo ditugu bateratu. Nahi duenak ordenagailuan, nahi duenak mugikorrean, eta nahi duenak lehioan. Lehioan kalkatuko ditut, bata bestearen inguruan, eta neurriaren arabera handiak hurbilduko dira, eta txikiak urrunduko dira. Horrekin lortuko deu, marrazki osoa osatzea.